ITP! Palestina askatu! Boikot ITP! Palestina askatu! Boikot ITP! Palestina askatu! Boikot ITP! Palestina askatu! Barakaldoko ITP aerofabrikaren aurrean salatu du Euskal Armamentu enpresek Palestinako herriaren genozidioan parte hartzen dutela. Zehazki, ITP aerok Gazako zerrenda modu basatean eta bereizi gabe bombardatzen duten Israelgo armadako hegazkinak mantentzen laguntzen duela, eta bere jarduera militarra bere negozio osoaren 29% dela. Ezkerraldeko milaka familiak pairatzen dituzten prekaritate eta pobrezia egoeraren salaketa. Mobilizazioa, gastu militarrera bideratutako 100 milioi euroak oinarrizko premioak estaltzera bidera daitezen eskatzeko. Hala nola, hezkuntza publikoa, etxebizitza bat eskuratzea, osasun arreta unibertsala eta gizarte prestazio duinak. Palestina askatu! Boikot Israel! Palestina askatu! Boikot Israel!